Martxoan hamarkada bat beteko da foro soziala sortu zenetik eta data hura baliatuko du foro soziala iraunkorrak bere lan etapari amaiera emateko 6. foro sozialarekin. Azken hamarkadako aurrerapen garrantzitsuen oinarrian konfiantzazko espazioak sortzeko heldutasuna dagoela azaldu dute larunbatean Durangon eginiko ekitaldian. Haien esanetan, eragile instituzional, politiko, sindikal eta sozialak euren erosotasun eremuetatik ateratzeko gai izan dira, gizarte kohesioa eta bizikidetza demokratikoa lehenetsita. Kaixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Urtarriak 23 ditu gaur astelena da. Foro sozialak bere ibilbideari amaiera emango dio, horrela bere sorreratik 10 urtera foro sozial iraunkorra osatu duten eragileen aniztasuna eta hortik kanpo dauden eragileekin eratu duten lan harreman sare zabalaren isladatzat jo dute elkarrizketaren kultura berri bat eraikitzeko egindako lana. Gure ustez, merezi izan du. Prozesua bera emankorra izan da. Bizikidetza demokratikoa bezalako funtsezko eta lehentasunezko kontzeptu baten inguruan eztabaidatu eta sakondu izanagatik. Euskal Herriko gatazkaren ondorion konponbidea sustatzeko egundoko ekarpena suposatu zuena. Nik uste du momentu honetan badagoela talka bat Euskal Herrian eraikitzen ari den memoria eta Estatu Espainolean oraindik segitzen duten errelato edo kontakizunaren borrokaren aldeko edo bakarraren aldeko urratsa. Demokrazia horrek eskubide kolektiboak eta gure lurraldean dauden herrialde ikuskera anitzak errespetatu behar ditu. Gaur egun biktima guztiak, baita ere torturako biktimak eskubide dute egia, justizia eta reparaziorako. Hori horrela dena den eta bakea erekitzeko prozesua ez du amaitutzat eman foro sozial iraunkorrak eta oztopo berriei aurre egiteko beharra adierazi du. Horretarako, tresna berriak sortu beharko direla argudiatuta. Azken hamarkadan zehar lortutako ez eta oraindik ere egiteke gelditzen direnez luze hitz egingo dugu gaurko elkarrizketan Eneko Kaie foro sozialeko kidearekin 12:00 aurrera. Eta hain zuzen ere gatazkaren konponbidean aurrera pausoak eman den alor bat izan da Euskal Presoena. Etxerateketa zarek iragarki berri bat estreinatu dute, igande honetan Euskal Presoen etxeratzea aldarrikatzeko sortu den banderatxoa zabaltzeko asmoz. Ikur berria eta gogo berrituak salbuespen neurriei amaiera eman eta presoak etxera ekartzeko. Hamarkadetan urrunduta, sakabanatuta, labirintoan biraka eduki dituzte Euskal Presoak. Euskal Herriaren siluetari begira, geziak marraztu zirudikatu genuen bidea duela 30 urte. Eta sorterrira itzulera aldarrikatu dugu astez aste, egunez egun. Etxeko lehioetan ezarriz, kale eta plazetako elkarretaratzeetan ateraz, preso bat kaleratu den bakoitzean erakutsiz. Gure aldarrikapenaren ikur izan da banderola. Presoen eskubideen aldeko lanari bide emanez egin genuen. Hau da bere garaian sortutako ikurrura. Hau izango da ikur berria. Hemendik aurrera Euskal Herriko balkoietan egon behar duna. Etxera ekartzeko zabaltzen den garai honetarako ikur berria dugu honako hau. 35 urte ondoren, presoak Euskal Herrian daude Euskal gizarteari esker. Bada garaia etxera ekartzeko. Etxera bidea gertu, etxerako bidean oztoporik ez. Bidea ez da amaitu ordea. Gezien norabidea jarraituz Euskal Herrira ekarri baditugu, preso erbesteratu eta deportatuen etxerako bidea dugu oraindik egiteko. Eta gogo berrituta ekingo diogu azken txanpan. Gai ez aldatuta, elkarretaratzeak egiten jarraituko dute Donostialdeko esi erakunde sanitario integratuan. Aurreko astean Osakidetzarekin egindako bileraren ostean, baina zerbait aldarrikapen bideratzen ari direla onartu dute. Onkologikoari dagokionean bereziki. Osakidetzan gertatzen ari den integratze prozesuan Donostialdeko esian sartuko dela jakinarazi die zuzendaritzak eta ondorioz Gipuzkoan minbizia duten lagunek hobeto hartatuko dituztela txalotzen dute. Onkologikoaren langileek Osakidetzan sartuko dituztela ere badirudi eta alde horretatik pozik dira profesional hauek.
Bestalde eta Bizkaiko metalgintzako lan gatazka bideratzeko aukera izan dute gaur sindikatuek eta patronalak Eusko Jaurlaritza bitartekari zela beste bilera bat eraman dutelako aurrera, baina akordiorik gabe honako hau ere hurrengo data badute jarrita dena den, hurrengo ostiralean bilduko dira berriro. Aiarade Urreta, azken albisteen berri. Norabide aldaketa Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan. Gaur berriro bildu dira FEM, LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak Eusko Jaurlaritza bitartekari dela. Urtebete baino gehiago luzatu da 56.000 langileri eragiten dien hitzarmena berritzeko negoziazioa eta gatazka bideratzeko etorri da bitartekaritza. Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eskatu zuten Jaurlaritzaren bitartekaritza eta patronalak onartu zuen. Ela kaldiz dio negoziazio mahai ofizialean egin barko litzatekela negoziazioa, hala ere bileran izan da ela. Hori bai, sindikatuek espero dute patronalak negoziazioa desblokeatzeari ustea, bestela argi dute sindikatuek mobilizazio gehiago etorriko direla. Eta Bizkaitik Gipuzkoara egingo dugu salto, gauerditik hasi direlako dagoeneko salgaiak garraiotzeko ibilgailu astonak kanona edota bidesaria ordaintzen Gipuzkoako lurraldeko A15 eta N1 errepideak erabiltzeagatik. Aldundiak espero du oraingoan epaitegiek ez dutela araua baliogabetuko. Aiarade Urreta. 15 hilabeteko etenaren ondoren gaur piztu dira berriro ordainketa arkuak N1 eta A15 autobideen Gipuzkoako zatian. 76 kilometroko ibilbide hori erabiltzen duten kamioiek ordainduko dute Gipuzkoako Foru Aldundiak ezarritako bidesaria. Bidesarietan jasotakoa ezinbestekoa dela errepideak mantentzeko, lurraldeko errepideak mantentzeko dio Gipuzkoako Foru Aldundiak eta urtero 20 milioi euro jasotzea aurreikusten dute. Fenadisnerrek salatu duenez, bidesari berriek igoera izugarria dute eta 3 sindikatuak berriz adierazi du neurria zentzugabea dela. Bien bitartean Gipuzkoako Foru Aldundiak esaten du bidesariekin aurrera jarraitu behar dutela. Eta Frantziako ministroen kontseilua pentsio sistema reformatzeko proiektua onartzekoa da gaur. Elisabeth Bornen ministroak erretirorako gutxieneko adina 74 urtera arte luzatzea eta pentsioa jasotzeko 43 urte kotizatzea proposatu du. Neurri horiek errekada eragin dute, reakzio errekada aiara eta egunotan protesta jendetsuak izan dira. Frantziako ministroen kontseilua pentsio sistema erreformatzeko proiektua onartzekoa da gaur. Horren arabera, erretiroa gutxieneko adina 72 urtetik 74 urtera luzatu nahi du Elisabeth Borne lehen ministroa eta horrez gain besteak beste 43 urtez kotizatu beharko da erretiroa hartzeko. Neurri horiek erreakzio errekada sortu dute eta sindikatuek deituta ostegunean 2 milioi pertsona kalera atera ziren pentsio erreformaren kontra egiteko. Gurean Baionan 10.000 pertsonak manifestazioa egin zuten eta larumatean ere milaka izan dira kalera atera direnak. Sindikatuek deituta hilaren 31an berrirore kaleak hartzeko deia egin dute.
Aurreikuspenak bete dira. Manifestazio jendetsua eginte Baionan, pentsio erreforma injustua erretiratzea exigitzeko. Horrekin, denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko, eta beranduago joaiteko erretretara orduan, bada, sege nagusi bat, zenta dirua bada, eta gerozta gehiago batzuentzat, eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan, eta ez gehiago irabazteko, 23 urte lan behar da egin, eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Frantzia osoan 2 milioi lagun kalera atera dira Emmanuel Macron presidentaren gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsioen erreformaren aurka egiteko CGT sindikatuak emandako datuen arabera. Poliziak berriz kopurua 1,12 milioira murriztu du. Lehen helburua lortu dute, orain manifestazioa iraunkorra izatea nahi dute, eta urtarrilaren 31an beste grebagun bat deitu dute sindikatuek. Banaketan oinarritutako pentsio sistema ez Zilo handirik, eta orduan etzen bat ere presarik. Eta sistema kinkalarian dela. Hori ere ez da errealitate bat. Badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori gogokatzeko. Parisko kaleak bete zituzten ostegunean Elisabeth Bornele ministroak proposatutako erreformaren kontrako aldarriek. CGTren arabera 400.000 manifestari bildu ziren. Protesta oroar baketzoa izan zen, baina istilu batzuk egon ziren. Poliziak 18 lagun atxilotu zituen armazuriak eramategatik eta txikizioak egitegatik. Ezkerreko alderritako ordezkariek ere parte hartu zuten mobilizazioetan. Ez ordea eskuin-muturreko RN Batasun Nazionaleko buruak, haiek ere erreformaren aurka egon arren. Protestek jarraituko dute, hilaren 31an berriro mobilizazio jendetsuak egitea espero dute. Izan ere, Macronek dio, erreformarekin jarraituko duela, errespetuz, elkarrizketarako asmoarekin, baina irmotasunez eta ardura erakutsiz. Eta indarkeria matxistak ez du etenik, bere formarik gordinera erakutsi du gaurkoan ere oraingo honetan Valladoliden izan da Espainian. Gizon batek neskaraguna eta haren araba hil ditu. Indarkeria matxistari aurre egiteko neurri berriak aztertzen ari dira administrazioak eta Garbine Biurrun EAEko auzitegi nagusiko gizartarloko presidentearekin aztertuko dugu gaia, beste batzuk ere. Ongi etorri Garbine. Eskerrik asko. Genero indarkeria kasuetan esaterako, mahai gainean jartzen ari diren neurrietako posibletako batzuk dira esaterako pultzera telematikoak erabiltzearena edota baita ere erasotzaileen aurrekari penalak jakinaraztearena. Zer deritzozu? Bueno, ni ez naiz aditua esan nahi, ez daki nire kabuz zer gertatzen den edo zenolako eraginkortasuna daukaten pulsera telematiko horiek, baino adituen arabera badirudi oso eraginkorrak direla eta Espainian behintzat ematen diren datuen arabera ez da oraindik gertatu pultsera telematikoa zeraman erasotzaile batek berriz erasotu izana bere bikote ohia eta bar. Beraz, badirudi, genero indarkeria kasuetan oso eraginkorrak direla. Ez da berdina sexu indarkeria kasuetan, zeren eta kasu horietan biktima izan daiteke edozein emakume edozein pertsona aldiz, genero indarkerian biktima izaten da beti erasotzaile bat, beti gehienetan erasotzaile batekiko biktima zehaz bat, emakume zehaz bat. Horixe eskumuturrekoen neurriari dagokionean, baina esan dugu beste neurri ere badagoela mahai gainean. Horixe izango litzateke, erasotzaileren bat aurrekari penalak baldin baditu, horixe aurretiaz jakinaraztearena. Hori zein puntutan mugitzen da era legalean? Pulsera telematikoek edo eskumuturreko telematikoiek ez dira inbaditzaileak, ez dute kaltetzen edo inbaditzen erasotzailearen intimitatea, baina beste neurri hori iragartzen ari den, neurri hori hau da behar bada agian bikote berriari, erasotzaile baten bikote berriari jakinaraziko zaiola bere bikotea harremana daukan persona hori lehendikan zigortuta dagoela genero indarkeriagatik. Nik uste bakarrikan oso muturreko kasuetan posible izango litzakela edo onartu beharko litzakeela.
Hau da, bakarrikan, bikote berria edo persona berri hori, harreman berria daukan persona hori, benetan arriskuan dagoenean, eta hau da, adibidez, salaketa bat jartzen duenean persona horren aurka. Orduan, nik uste dut jakinarazi beharko zitzaiola, zen nolako personarekin daukan harremana, berak bere erabakiak har ditzan. Baina bestela, horrelako arriskurik ez dagoenean, salaketarik ez dagoenean, nik uste dut oso intimitatea, eta intimitatea da eskubide konstituzionala, benetan larriki kaltetua egongo litzateke. Ba, ikusiko dugu zenolako bide juridikoa egiten duten momentuz proposamenak besterik ez diren bi neurri hauek indarkeria matxistari aurre egiteko. Beste gai bati buruz ere hitz egin nahi dugu zurekin, eta horixe da pentsio publiko eta duinen aldeko borroka. Ikusten ari gara bai Ipar Euskal Herrian, bai Euskal Herrian nola ari diren mugitzen herritarrak ez, ontzen ari diren erreforma horien aurka, kotizazio urteren luzapenak erretiratzeko adinaren atzerapena mahai gainean dagoelako, eta Europa mailan hartzen diren erabakiak direlako, ez bakarrik Espainiar estatuan zein Frantziar estatuan. Honek ez dakit zein puntutan jartzen gaituen, ez pentsio sistema publikoa ahultzen ari den honetan zenolako alternatibak ikusten dituzu, Garbine? Bueno, ez dakit pentsio publikoen sistema edo pentsioen sistema publikoa ahultzen ari den. Nik uste dut azken urteetan, azken neurriak, hartzen ari diren azken neurriak, behintzat Espainian ez dihoazela bide horretatik. Eta ez badute indartzen ere mantentzen mentzatari dira. Konstituzioak eskatzen du erregimen publiko bat egotea, eskatzen du baita ere pentsioak izatea duinak eta benetan norberaren beharrak asetzeko nahikoak izatea, eta nik uste dut hori dela bermatu behar dena. Hau da, hori da botere publikoek bermatu behar dutena. Nik uste dut oso gai komplikatua dela, interes desberdin asko daudela, eta ez bakarrik botereenak eta herritarrenak, baizik eta baita ere herritarren edo langileen arteko interes desberdinak daude, nik uste dut hori. Gutxieneko diru sarrerak bermatu behar zaizkiola persona guztiei, persona orori, ez bakarrik pentsio duenei, baizik eta persona guztiei. Eta nik uste dut hor bilatu behar dela oreka hori. Persona orok behar dute eta eskubidea dute bizitza duina eukitzeko gaitasuna eta jartzea horretarako bitarteko guztiak. Bitarteko horietako bat diru sarrera duina direla. Eta zigor kode berriari buruz ere galdetuko dizugu, hainbat galdera zabaldu dituelako, batez ere Katalunian, sedizio delituaren erreformaren horren ondotik ez, helburua bazelako prozesu independentista desjudizializatzea, baina ez dirudielako bide hori hartuko denik, orain desordena publiko larriagotu delituarekin batera zigortu nahi dituztelako horietako batzuk, eta ikusi dugu, entzun dugu baita ere ez, Llarena bezalako epaien nolako interpretazio politikoak egiten dituzten, zer espero daiteke, Garbine? Bueno, nik uste dut aurrena pazientzia eduki behar dela, ezta? Horrelako aldaketa sakonak kode penal batean, zigor kode batean, behar dute hori denbora asentatzeko, irakurki eta desberdinak entzuteko eta interpretazioak egiteko. Ez da erraza desagertaraztea delitu bat, mantentzea eta sortzea beste delitu berri bat, eta jakitea edo erabakitzea nola enkajatzen diren jarrera batzuk, ekintza batzuk, lehen delitu baten barruan zeudenak, eta orain ea delitu berri bat horretan sar daitezkeen edo ez. Hemen interpretazio desberdinak daude, eta ez bakarrekan Llarenarenak, ezta? Llarenak bertan bera utzi du sedizioa, esan du, noski, desagertu dela delitua, eta adibidez Puigdemont ez dula jarraitzen, ez dula eskatzen beren Espainiara ekartzea sediziogatik, ez da desordena publiko larriagotu horiengatik, hori aparte utzi du, baina bai malversaziogatik. Eta aldiz, fiskaltzak adibidez, esaten du aplikagarria izango litzaiokeela Puigdemoni delitu berri hori, hau da, desordena publiko larriagotuak delitu berri hori. Beraz hor, badago talka bat baita ere, eta nolabait esango genuke Llarenaren interpretazioa sedizioaren desagerpenari buruz Puigdemont alde doala eta fiskaltzarena kontra doa.
Beraz, esan nahi dut, nor ari da politika egiten edo ez, nik ez nuke esango bakarrikan interpretazio juridiko desberdinak daudela. Eta ezin dira egun batetik bestea jakin, ezin da egun batetik bestera jakin, benetan zein izango den behin betiko interpretazioa hori, horretarako denbora barko dugu eta kasu desberdinak aztertu edo kasu bat, baina bukaeraino eraman. Ikusiko da, nola eskatzen den korapilo hau baita ere. Garbine Bihurrun, eskerrik asko gurean izategatik. Eta, eskerrik asko bai. Esan bezala, eta Madrilera joango gara zuzenean, Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariarekin bat egingo dugulako, hainbat kontu aztertuko ditugulako berarekin ere. Inigo Aduriz, kaixo, ongi etorri. Kaixo, guardia. Lehenik eta behin abortuaren legeari buruz hitz egingo dugu, auzitegi konstituzionala berritzarekin batera ez, auspotu delako berriro ere lege hori, gogoratuko dugu PPk 2010ean jarritako helegitea aztertzen hasiko dela, otsailarako jarri dute data hori, aurreko 4 presidenteek eztabaidak abian jartzea errefusatu ostean ez, izan den aldaketaren arira, zer osten du honek agerian, Inigo? Barkatu ez dizute galdera zehazki entzun. Zer uste, badakizu, konstituzionalaren aldaketarekin batera hasiko dira orain otsailean aztertzen Alderdi Popularrak 2010ean abortuaren legeari jarritako helegite hori, zer usten du honek agerian? Barkatu. Agerian usten duena da, azkeneko hamarkada honetan, gehiengo kontserbadore horrek uste zuela ez zutela gehiengoa lortuko lege honen inguruan, eta azkeneko hamarkadan dira erabakia atzeratzen, ze alde kontserbadorean ere zatiketa bat zegoen. Alde kontserbadore horretako talde batek helegitea onartzearen alde jotzen zuen, eta beste alde batek ez, eta zatiketa horren arriskua ikusita, uste zuten edo uste izan dute atzeratze horrena zela erabakia proposena. Eta hori da arrazoia, alde kontserbadoreak uste zuela, ez zeuzkala bozka nahikoak helegite honen inguruan bozkaketa irabazteko, ez? Eta alde kontserbadore horren zatiketa hori baita ere da Espainiar eskuinaren barruan abortuaren inguruan dagoen zatiketaren erreflexio bat. Eta hori da gertatu dena, ez? Gehiengo berri bat iritsi denean, gehiengo progresista, aurrerakoi bat, horrelako terminoak erabiltzen ditugu iritsi denean, lehenengo edo bigarrengo osoko bilkura horretan abortuaren inguruko lege hori edo helegite hori aztertuko da, eta aurre ikusi daitekena da atzera botako dutela ez helegitea da. Horren zain, otsailean esan dugu izango dela helegitearen aztertze hori konstituzionalean. Gaiz aldatuta eta Kataluniara jota, izan ere hautsak harrotu ditu ezta, Macronek eta Pedro Sánchezek berriki bertan Bartzelonan egindako goi bilerak, ez goi bilera baizik eta baita ere horretan Per Aragonés Kataluniako presidenteak parte hartu izanak, eta independentismoak argi utzi du, prozesua ez dela amaitu. Bai, orain, errelatoaren ez, eztabaida batean, ikamika batean gaude berriz ere ez. Bai gobernuan dauden alderdiek, PSOEk eta Unidas Podemosek, beraien ekarpenak mahai gainean jarri nahi dituztela, Kataluniaren inguruko ekarpenak, eta beraiek erabiltzen duten argudioa da, beraien politikei esker prozesu hori bukatutzatzen eman daitekeela, baina alderdi independentisten aldetik argi utzi dute hau ez dela amaitu ez, eta egia da mobilizazioak egon zirela lehen komentatzen zuen gaiur horretan, Macron eta Sánchezen arteko bilera hori gertatu zenean, eta alderdi independentisten aldetik mahai gainean jartzen dute beste behin erabakitzeko eskubidearen aldarrikapen hori eta barrez. Gauza da, hurrengo hilabeteetan, bai Generalitatearen eta gobernuaren arteko bilerak gertatzen direnean,
ze aurrera pauso emango diren, ez? Hori da bai gobernuak eta baita Generalitateak daukaten erronka hori, erabakitzeko eskubide hori bermatzeko neurriak hartuko diren, edo ez, gobernuak aurrera pauso horiek emateko ausardia edo erakusten duen. Batez ere kontuan izan da Inigo, hauteskundak datozela eta hauteskunde zikloan murgilduta gaudela bete-betean. Ikusiko dugu, eskerrik asko gurean izatagatik, hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, ondo segi. Eta Madrilek errefuxiatuak hartzeko zentro bat erakiko du Gasteizen. Gasteizko Udala eta Arabako Foru Aldundia proiektu honen aurka agertu dira. Salatzen dutenez, ez du EAEko errealitatea kontuan hartzen, ez da eredua ere. Beatriz Artolazabalek, Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak, adierazi du gutun bat bidali dutela Espainiako gobernuari. PSek berriz gogor kritikatu ditu EAJaren adierazpenak. Eta bere aldetik Espainiako gobernuak adierazi du behin betiko egitasmoa izango dela. 10 urte zitzita egonda Arana klinika, baina azken egunotan atera den albistearen arabera, 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Proiektuak zenbait erreakzio sortu ditu, gehienak zentroaren aurka. Gasteizko Udalak, Arabako Foru Aldundiak eta oposizioko taldeek gogor kritikatu dute proiektua. Oposizioko taldeek ez dute begi onez ikusi proiektua, ez da EAJ eta PSE alderdien jarrera ere. Are gehiago, PSE proiektuaren sustatzailea denean, eta EAJak onartu duenean hilabeteak zeramatzatela gobernuaren asmoaren berri izan da. Makrozentro hauek ez dute balio, ez diote mesederik egiten behar bezalako hartatzeari errefuxiatuei eta laguntza eske datozen pertsonei. EAJak berriz proiektua birbideratzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Baina 1000 plaza horrek etxe bizitzetan eta errekurtso txikietan dagoz. Eta gehiago behar diez. Horretan danok gauza adoz. Ez gauzen adoz da ereduagaz. Eta inoiz ez era formalean, ez era informalean, ez dugu jaso informazioa esaten asmoa zala 350 plaza planteatzea errekurtso baten. Gauza, korrela eneko Anduezak PSEen idazkari nagusiak salatu duenez lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta kritikatu ditu egin dituzten adierazpenak. Hablaba de guetización, incluso del riesgo que hay de provocar conflicto social con esta cuestión. Díganme ustedes si eso no es hacer un discurso xenófobo o un discurso, como ella misma diría, un discurso peligroso. Bere aldetik, Amapola Blasco nazioarteko babeserako harrera sistemako Espainiako gobernuko zuzendariak Radio Euskadin iragarri duenez, egitasmoa behin betikoa da eta ez dute atzera egingo. Eta gai aldatuta bertan bera utzi dute Patagonian desagertutako 2 alpinisten erreskatea. Desagertuta ez, arrail batean lurperatuta daudela bilmendizaleak hori zeda esan dutena Eltxatengo sorospen batzordearen kideak. Bilaketa lanak egitea arriskutsuegia litzatekeela azaldu dute. Nahi dugu egon familien ondoan gure babesa azaldu eta bere ondoan egon.
Eta 100 urte beteko dira Eduardo Txillida Donostian jaio zela. 2002an zendu zen Donostian bertan. Mendeurrena kariaz, Eduardo Txillida, Pilar Betzgune Fundazioak hainbat ekitaldi prestatu dituzte. Horrekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara. Egunero bezala, eguneko elkarrizketarekin gaurkoan gurean izango dugu Eneko Kaie, Foro Sozialeko kidea. Orain arte. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eneko Kaie, Foro Sozialeko kidea, eguerdion. Kaixo, Leire, eguerdion. Bueno, Foro Sozialak amaitutzat eman du bere ibilbidea, hala adirazizten duten larun batean Durangon eginiko ekitaldi horretan, hausnarketa prozesu baten ondotik etorri den erabakia, baina batez ere aurrera pausoak eman direlako baita ere, ez? Lau esparruetan batez ere, armagabetzean, biktimen alorrean, presoen alorrean, eta memoriaren alorrean ere. 10 urte askorako ematen dute, asko gertatu daiteke 10 urteetan, perspektibarekin begiratuta, zein izan da azken hamarkadan emandako pausuen argazkia? Bueno, nik uste dut eta hori bebai Foro Sozialak aipatu izan du, aurrera pausurik garrantzitsuen izan da etaren armagabetzea eta desegitea, 2017an eta 2018an, eta gero baita ere, biktimen esparruan eta presoen gaian hausian baita ere, eman diren aurrera pausu garrantzitsuak, ez? Eta adostasun berriak sortu egin izana baita ere, nik uste dut balorean jarri egin behar dugula, bai adostasun politikoak eta baita ere sindikalak eta herri mugimenduetakoak. Hori da, urtarriaren 21ean zapatuan jakitera eman genuen Durangoko ekitaldi horretan, baina nik uste dut garrantzitsua dela aipatzea baita ere ekitaldia baino lehenago gizarte zibilarekin topaketa bat antolatu egin genuela, eta topaketa horretara eragile sozial asko etorri egin zirela, euskalgintzakoak, kulturakoak, elkarte memorialistikoak, eta bar, eta hori balorean jarri behar dugu baita ere, azkenan ibilbide hau kolektiboa izan delako. Elkarlan hori izan delako onaino iristea bultzatu duena, ez? Hori da, nik uste dut sortu egin diren azkenengo urteetan agertoki berriek aukera eman dute adostasun berriak eta konfiantza berriak baita ere eraikitzeko, eta horregatik Foro Sozialak erabili duen metodologiaren bitartez baita ere, eta metodologia hori ezaugarritzen dute esate baterako korapioak identifikatzea, korapioak identifikatu ostean nazioarteko beste esperientzia batzuetatik ikastea eta gomendioak egitearena, ez? Nik uste dut metodologia horrek lortu duela hori konfiantza berriak sortzea eta eragile ezberdinek bat egin dute Foro Sozialaren lanarekin, ez? 17 entitatek osatu dute Foro Sozial iraunkorra sortu zenetik eta gaur arte beste norbanako pertsona asko baita ere, baina gero hori Foro Sozialaren komunitatea oso anitza eta handia izan da, ez? Eta bai, ibilbidea kolektiboa izan da. Nolako izan da ibilbide edo prozesu hori? Gogorra izan da?
Gogorra izan da, nik uste du momentu askotan gogorra izan dela, gogoratu behar dugu lehenengo urteetan, blokeo anitzeko egoera batean geundela, Madrilgo gobernuak politika eta neurri oztopatzaileak bazituen, orduan horrek ez zuen bat ere errazten, eta gero azkenengo urteetan, eta foro sozialak zilegitasuna irabazten joan dan bitartean baita ere, presioak asko modu askotakoak izan dira, jarraipenak, entzuteak, bileren eta akta batzuen filtrazioak, eta bar, ez? Orduan ez da lana izan, eta gero batez ere etortzen ginen baita ere krispazio handiko urte batzuetatik, eta konfiantzena aipatzen dudanean horrezagatik da baita ere, ez? Konfiantzak berrera ikitzea ez delako lan erraza, elkarrizketa asko, baita ere lasaitasunez hartutako prozesu bat izan da, eta kontuz, josteko prozesua baita ere. Biktimen alorrean esaterako diozue, biktima guztiek egia, justizia eta reparazioa izateko eskubidaren inguruko adostasuna zehazten ari dela, dagoeneko. Bai, kontuan izan behar dugu foro soziala 2013an egon zen lehenengo foro soziala eta sozialetik sortutako 12 gomendioak betetzeko sortu gintzala. Eta aipatzen duguna balantzean eta hartu dugun erabaki horretan, 12 gomendio horietatik 11 beteta daude edo betetzeko baldintzak sortuak dira, eta horietako bat da biktimena. Biktimen kasuan, balorean jarri nahi dugu, eta baita ere gainontzeko ardatzetan, foro sozialak asmatu dituen baita ere tresnak eta metodologiak eta ekimenak, biktimen kasuan entzunaz bizikidetza eraiki, ekimena martxan jarri izan genuen, eta ekimen horretan 23 topaketa egin dira, biktima ezberdinen arteko elkarrizketa, empatia, entzutea, eta bar sustatzeko. 59 bat biktima parte hartu du izan dute ekimen horretan, eta bai, nik uste dut hori betetzeko bidean dagoela, eta gero baita ere egia da estatuko biktimek sufritzen duten diskriminazioa oraindik gainditzeko bidea geratzen dela. Gu badakigu eta azkenengo egunetan, albistea jakin zenetik hainbat mezu jaso izan ditugu, eta badakigu gauzak egiteko oraindik pendiente daudela, baina etapa berri batean gaudela bebai uste dugu, eta etapa berri horrek tresna berriak behar dituela. Aipatu dituzu, ezta, ustekabean topo elkarrizketa prozesu horiek, dinamika horiek, biktima desberdinen artekoak, aurrera eraman dituzuenak, mugarri bat izan dira horiek? Bai, nik uste dut, ezberdinen arteko elkarrizketak modu sosegatu batean entzuteko, aukera gutxi izan ditugula herrialde honetan, ez? Orduan nik uste dut mugarri garrantzitsua izan direla, erabat. Eta ekimen horiek lagundu dute baita ere bizikidetza demokratiko bat eraikitzen. Hainbat topaketa antolatu izan dira, ez? Biktimen topaketetaz gain, ustekabean topo topaketak, eta hor baita ere foro sozialak martxan jarri zuen sufrimenduaren kartografia integrala, gero 2021 batean martxan jarri genuen baita ere prozesu bat bizikidetza demokratikoa eraikitzeko konpromiso sozialarena, eta prozesu horretan hainbat gizarte eragile parte hartu zuten, mahai inguru publikoak egin izan ditugu, eta baita ere azpimarragarria da ikusi ez diren gauza asko gertatu izan direla baita ere bidean, ez? Sukalde lan asko egon dela, bai? Harreman berriak sortzen, harremanak sortutako harreman horiek zaintzen, eta adostasun horiek zaintzen, eta bar. Eta zentzu horretan, balorean jarri baita ere, azkenengo 2 urteetan, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita ere Nafarroan martxan jarritako 2 prozesu diskreto, pribatuak izan direnak, baina baita hori ideologia ezberdinetako eta bizipen ezberdinetako pertsonak parte hartu izan dute prozesu horietan, ez? Baina eta berriro errepikatu duzuen izan da, memoria inklusibo hori sortzearen behar hori, ez? Eta horretarako esaterako adibide bat izan dira dinamika hauek dena den, prozesu gogorrak izan dira biktimentzako, beraientzako, ez? Gatazkaren ondorioak lehen pertsonan bizi izan dutenentzako, zenolako irakaspenak edo mezuak bidali dituzte zure ustez gizartera?
Jo, nik uste dut, mesurik garrantzitsuena izan dela, gure artean hitz egin ahal baldin badugu, segatik politikarien artean, ezin da. Eta segatik oraindik ere, politika gintzan krispazio egoera batean gauden, ez? Eta nik uste dut hori izan dela, irakaspen garrantzitsuena. Gero bestetik, tresnak behar direla baita ere, eta neurriak behar direla, publikoak, gure erakunde publikoetakoak, biktima askoren mina sendatzeko. Eta nik uste dut hori kontuan izan behar dugula. Horrezagatik da horren garrantzitsua egia, baina baita ere erreparazioa ez. Eta sanazioan nik uste dut hor bide luzea daukagula oraindik egiteko, ez? Eta gero, beste mezu bat izan da, biktima ezberdinak mahai batean eseri direnean, beraien artean sortzen den empatia, ez? Sufrimenduetan jende asko elkar topatu egingo dau. Eta nik uste dut hori balorean jarri dugula baita ere ekimen hauekin, eta eskerrak eman biktima guztiei ekimen hauetan parte hartzagatik, eta gurekin bat egiteagatik baita ere. Lehen eta bigarren mailako biktimak ez egotearena, memoria kritiko hori inklusiboa izatea, guztiak bertan egotea, desmemorian ez jaustea, hori ezik izan dira helburuetako batzuk, baina badirudi ez, behin eta berriro bueltatzen dela beti errelatoaren bataila hori, batez ere Espainiatik, ez? Sentsazio hori izan duzue? Bai, eta momentu askotan gertatu izan da, ez? Horrezagatik baita ere, nik uste dut Durangon aipatu izan genuela, ez? Aurrera pausu bi eta bat atzera, ibi garera momentu oro, ez? Ardatz batean aurrera pausuak ematen zirenean, beste batzuetan atzera egiten genuen, hori, krispazio egoera horretara bueltatzen zirelako hainbat. Orduan, egia da, memoria inklusioa izan behar dela, foro sozialak abenduaren 17an 10 gomendio aurkeztu zituen Donostian, Miramar Jauregian memoria inklusibo hori eraikitzeko asmoarekin, eta nik uste dut adostasun batzuk badaudela. Hau da, errelato bakarraren ideia agortuta dagoela, errelatoak eta kontakizunak inklusiboak izan behar direla, errelato eta kontakizun guztiak kontatu beharra eta entzun beharra dagoela, eta kontakizun eta errelata horiek baita ere iraganaren autokritika edo begirada kritiko bat izan behar dutela. Orduan, nik uste dut irizpide edo zentzu horretan adostasun horiek badaudela, eta gero baita ere memoria inklusiboa eraikitzeko aldeko testuinguru batean gaudela, eta hor begiradak dokumentua, Eusko Jaurlaritzak egindako begirada dokumentuak balorean jarri izan du foro sozialak. Errelatoren batailaren edo kontakizun bakarraren ideiaren desegite horretan, badira adibide garbiak ez esaterako bertsio ofizialak ofizialki desuestatzen ari direla pixkanaka, edo eta torturak ere ofizialki aitortuak izan direla, dena den oraindik ere hortxe dago sekretu ofizialen legea, ez? Hor dago sekretu ofizialen legea eta foro sozialak baita ere hainbatetan, errepikatu dugu sekretu ofizialen lege hori aldatu egin behar dela, ez? Eta nik uste dut pixkanaka aurrera pausak eman direla baita ere erakunde publikoetan, ez? Aipatu izan dut, egia da krispazio egoera batzuetan edo batzuk bizi izan ditugula urte hauetan zehar, baina azkenengo 2 urteetan, 3 urteetan baita ere biktimen alorrean, presoen egoerare dagokionez, nik uste dut aurrera pausuak handiak direla, ez? Presoen gehiengoak Euskal Herriko kartzeletan daudeia da, egia da bidean zailtasun berriak agertu izan direla, audientzia nazionalean, graduen progresioan, eta hor badaude baita ere burutu beharreko etzerako lan batzuk, baina biktimen alorrean esaterako hori erakunde publikoak aipatuta, Eusko Jaurlaritzaren legea, 12/2016 legea, edo Nafar gobernuko 19/2019 legeak, nik uste dut aurrera pausu handiak direla baita ere estatu biktimen erreparaziorako, eta aitortzarako. Orduan, nik uste dut hor, baldintzak sortuak daudela aurrera egiteko. Larun batean ere aipatzen zenuen, agian lotxati samarrak izan garela memoria inklusibo hori sortzerako edo bultzatzerako orduan, adostasunik zergaitian, gertakarien zergaitiak adostasunik ez dela egongo hortik abiatuta, zenolako pausoak eman beharko lirateke politika gintzan zure ustez? Nik uste dut
nik foro sozialaren mezuarekin bat egiten dut, etapa berri bat, tresna berriak behar dituela. Politika gintzan nik ez dakit, azkenean foro soziala dinamika sozial baten moduan sortu zen, eta hori izan da azkenengo 7 urteetan, eta foro sozialak egusten duen mesua da, jendarteak aktibatzen jarraitu egin behar duela, bai politika gintzan, eta erakunde publikoan, eta baita ere arlo judizialean, sortu behar diren aldaketa guzti horiek, eta eraldaketarako nik uste dut jendarteak badaukala sormena, batez ere Euskal Herrian, aurrera pauso horiek emateko, eta horri egiten diogu referentzia, tresna berriei edo tresna berriak aipatzen ditugunean, herri eragileak direla hori bideratuko dutenak. Eta horretan baita ere, nik uste du balorean jarrian nahi dudala leire, foro sozialak lagundu duela baita ere foro sozialaren kide izan diren entitateetan ahalduntze prozesu batean. Nire entitatea esate baterako, ni garapenerako gobernuz kanpoko erakunde batean egiten dut lan, ez geneukan Euskal Herrian bakegintzaren beharra gure agendetan txertatuta, eta orain badaukagu. Horrezagatik baita ere, mesua ez da foro sozialak bere lana amaitutzat ematen duela, hori egia da, foro sozialak amaitutzat ematen du bere lana, baina entitateak hor jarraituko dugu, eta nik uste dut bide hau osatzen jarraituko dugula, eta horretan bebai foro sozialak lan handia izan du. Era berean, foro sozialaren sorreran, duela 10 urte aipatu duzu, 12 gomendio kaleratu zirela, horietako 11 betetzear edo betetze bidean daudela, zein da oztopo gehien duena, edo 12. hori zein zengo ditzateke? Memoriarena, aipatu izan duguna, horre momentu batean, non larriak ziren ondorio batzuk konpontzen ari diren, horre relatoaren bataia handia da, eta hori da, memoriaren ardatz hori da, zailtasun edo oztopo gehien dituena, eta ikusiko dugu, horretarako tresna berriak sortuko dira. Munduan dauden beste bake prozesuekin alderatuta, suposatzen dugu bide honetan ere bide lagun izan dituzuela, eta adibide, eta protagonista ere izan direla era batean edo bestean, desberdina izaten ari da Euskal Herriko bake prozesua? Bai, era bat, eta nik uste dut armagabetze zibila, hor bake bideako elkarteko Anaiz Funosak, sortu zuen hitz hori, edo kontzeptu hori, armagabetze zibila. Nik uste dut armagabetzaren ostean argi geratu zala, prozesu hau berezia izango zala, aztertzeko moduko prozesu bat, eta hori ere foro sozialetik jakin izan dugu, herrialde ezberdinetan, bakegintzan diharduten hainbat erakundek gure prozesua ikertu eta ikertzen eta modu berezi batean jarraitu egin dutela, eta herrigintzatik sortu den prozesu bat prozesu bat izan delako baita ere, eta beste bake prozesu batzuetan jendartearen parte hartzea aldarrikatzen denean, jendartea hemen izan da Euskal Herrian prozesuan aurrera egin duena, eta korapilo horiek askatzeko metodologiak, tresnak, ekimen ezberdinak asmatu izan dituena, eta nik uste dut hori balorean jarri behar dugula baita ere, eta horrezatik berezia izan da. Eta markada batean, lortu diren aurrera pauso guzti horiek lortzea, espero zen duten hasiera batean puntu honetara heltzea? Bueno, ez dakit, espero genuen ala puntu honetara iristea. Gu garapenerako gobernuz kanpoko erakunde bat izan da, eta beste bake prozesu batzuk lagunduta, Kolonbiakoa esate baterako, hemengoa azkar izan da, eta Durangon baita ere nik uste dut horren sentsazioa bebai bazegoela, herri eragile batzuetan. Azkarra izan da, azkenean 7 urteetan gauzatu da, egia da duela 10 urte foro sozial edo bake foro horiek antolatu izan zirela, lokarri eta bake bidean bitartez, eta beste entitate batzuen bitartez, baina foro sozial iraunkorrak 2016an aurkeztu egin zen, urrian, aieten. Orduan, 7 urteetan gauzatu da, desegitea, armagabetzea, desegitea, biktima eta presoen inguruan sortu diren adostasun berriak, eta korapilo askoren askatze hori, ez dakit,
espero genuen ala, ez? Baina nik uste dut gauza asko gure alde jarri izan direla baita ere bidean, ez? Naiz eta oztopoak egon, hori, Madrilen gobernu aldaketa, ez? Eta azkenengo urteetan gobernu progresista bat izateak baita ere lagundu egin du, Frantzian sortutako adostasunak baita ere iparralden lagundu egin dute, bidai lagun izan dira prozesu honetan, eta gero foro sozialarekin bat egin duten entitate eta foro sozialaren komunitatea osatu duten hainbat eragilek lagundu dutela. Eta nik uste dut horren emaitza izan dela, baita ere, eta aipatu beharrekoa da, iraian Katalunian foro sozialak eta jendarteko beste eragile askok sari bat, aitortza bat, jaso izana IZIP bakearen saria Euskal Herrian bakegintzan eta bizikidetzaren alde egindako lanagatik. Eta hamarkadaren ostean, esan duzu ez, foro sozialaren bidea amaitutzat emango duzuela, lekuko aldaketa edo nahi duzuen bezala, baina zenolako pausak emango dituzue ziklo honi amaiera emateko? Zein izango da hurrengo pausua? Bueno, oraindik ekimen batzuk edo prozesu batzuk itzi behar ditugu, martxan jarritako prozesu batzuk itziko ditugu, besteak beste behatokia izan da, presoen auziaz hitz egiteko eta arazoetaz eta beharren inguruan hitz egiteko eta oztopoak baita ere ikusarazteko sortutako tresna bat, txosten bat, orduan azkenengo behatoki bat argitaratu egingo dugu. Nafarroan baita ere antolatzen ari dira jendarte zibilarekin topaketa bat, Durangon egin genuenekoa modukoa, eta gero seigarren foro soziala eta azkenengo foro soziala antolatzen ari gara martxoaren 17 eta 18irako. Eta hori izango daia foro sozialaren azkenengo agerpen publikoa, eta foro sozial horretan balantzea egingo dugu, eta baita ere prozesu honetan ateratako ikaspenak eta nazioarteko komunitatea baita ere gonbidatuko dugu bidai lagun izan ditugulako urte guzti hauetan. Eta fase berri bati hasiera emateko, tresna berriekin. Bai, hori entitateen esku utzi dugu, hor zapatuan urtarriako eta batean jendarte zibilarekin egindako topaketa horretan ariketa bat egin genuen erronka berri horiek identifikatu ahal izateko. Erronka horiek dokumentu batean jasoko ditugu eta baita ere balantzaren inguruan eragile ezberdinek egindako gogoetak, eta horiek izango dira, sortzen diren tresna eta sortzen diren ekimen berrietarako oinarria. Orduan gu hor prest gaude, foro sozialeko entitateak bebai borondatea agertu dute orain arte egindako lanari jarraipena emateko, eta nik uste dut hori bermatua egongo dela. Eneko Kaie, foro sozialeko kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuri, Leire. Hurrengon arte. Bai, agur. Tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuliko gara, eguneko sorazaldearekin. Gaurkoan gurean izango ditugu Izar Castillo eta Carlos Renedo, orain arte. Arrotzak taldeko Aritzaran buru nauk, eta jarraian zugian bidia, gure bideo berria ikusgai, bizi musika Hamaika telebistan. Kaixo, Westegi Rockets gara, eta gaur Hamaika telebistan bizi musika saioan gure bideoklip berria norabiderik gabe aurkeztuko dugu. Espero dugu zuek gustokoa izatea. Bueno! Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Geratu da
indarkeria, gure gizartearen lotsaiturria. Egoera latzetan bizi dira, gure arraza berdinekoak ez baitira. Respect the human, not a bad man. Love unity for each and everyone. Many people hate kill me, no understand. I'm fighting like a warrior, fit them fire ban. Three brothers and sisters, smash up the empire. Everything grease, and so take your time. Come on, see us playing this Jamaican style. The steady rockets come and left the Babylon. Geratu da gure anaitasuna. Nora joan da gure arteko errespetua. Geratu da gure anaitasuna. Nora joan da gure arteko errespetua. Kaixo lagunok, ze moduz, hemen Aimarra Ejita Gatibutik eta gure bideoklip berria EH Distopikala aurkeztean aturkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue 11 telebistan. Aupa zuek! Astigarraganda, palmera kontxa erdizen. Labeldun marihuani araban, iratinko alak eukaliptoetan, abenduko zubiberoan, feria de abril, Durango. Koñatiko plazan, Maria Gora, Maria Bera, Espainiako basamortuen, erean dauz gameluek, da bedo, lar bedo. Untzera dun resortak urdai baien, distopikal, Euskal Herri tropikal, ongi etorri paradisura, distopikal, Euskal Herri tropikal, meren eta salsa gorpuzaren gintza.
Jamaikan bezala, sala, sana. Cambio climático se nos dispara, para. Este sistema ya no le quedan balas. Los gobiernos no ceden si tú no estallas. No hay vuelta atrás, nuestro futuro se acaba. Euskal Herri inferno tropicala. Tropical, Basque Country, Jamaica, dystopic, baina zaidazu, zergate. Dystopical, Euskal Herri tropical. Ongi etorri paradisura. Dystopical, Euskal Herri tropical. Merengueta salsa gorputzaren za. Dystopical, Euskal Herri tropical. Ongi etorri paradisura. Euskera tropikala, euskakin tropikala. Merengueta salsa dauenaren za. Ongi etorri paradisura. Merengueta reggae gorputzaren za. Gabonen ostean eta urtarrilaren bigarren astetik aurrera zabalik dago Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta zagarzuku inguru ekoitzi dituzte. Zagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurrek urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, zagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo zagarren kalitatea. Aurten beroaldia dela eta lehortea dela eta egon dira agian zagar gutxiago eta agian tamainoa ere murritzagoa izan da, baina kalitate aldetik gorputz handiko zagardoa irten da eta tanino gehiagokin eta oso gozoa. Graduazioa ere apurtxo bat altuagoa da, eta baina dateko erreza da, gozoa dagoelako, eta nire aita hasi zen zagarrondoak landatzen duela ja igual 30 urte edo, eta pizkanaka, gero eta gehiago landatzen joan zen, eta zagar gehiago biltzen joan gara, eta orduan iritsi zen momentu bat, duela 15 urte, erabaki zutela zagardotegia aurrera eramatea eta egitea. Ditugu 3.000 zagarrondo inguru finka ezberdinetan, eta horrekin egiten dugu zagardo guztia. Azkenean gu zagardotegi txiki bat gara eta ez dugu ere litro gehiegi egin behar. Guretzat azkenean zagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pizka bat ere zabaltzeko zagardotegiko mezua eta zagardotegiko kultura, eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, zagardoa probatzera. Gogo askorekin lan egiteko eta hori, zagardoa egin dugun lan guztia jendeari dastatzen ematera gogo askorekin, hori da. Eta hori ikusiko da, gero jendeak ea nola reakzionatzen duen, baina ondo nik dut. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martxoan gelditu zen pandemiagatik, 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten zagardotegiek, eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen.
Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahi edan. Eta gunero bezala, solasaldiari ekiteko ordua ailegatu da, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Izar Castillo, eguerdion. Eguerdion. Eta Carlos Renede gurekin, eguerdion. Eguerdion. Bueno, badakizu entzun berri dugueniko Kaie Foro Sozialeko kidea, gurean izan dugula elkarrizketatu nagusi ez, hain zuzen ere Foro Sozial iraunkorraren bide horren amaierari buruz hitz egiten. Martxoan emango dute bukatutzate beraien lan etapa hori, 6. Foro Sozialaren bitartez, eta aipatu dute ez, orain arteko bidean aurrera pauso batzuk eman diren arren oraindik ere badagoela zer eginik, eta erronka berriei dena den aurre egiteko tresna berriak beharrezkoak izango direla. Horixe da hain zuzen ere nabarmendu nahi izan dutela. Foro Sozialeko ibilbidearen laburpena egin dugu. Ez dakit daukagun pieza hori, bestela jarraituko dugu. Gure ustez, merezi izan du. Prozesua bera emankorra izan da. Bizikidetza demokratikoa bezalako funtsezko eta lehentasunezko kontzeptu baten inguruan eztabaidatu eta sakondu izanagatik. Euskal Herriko gatazkaren ondorion konponbidea sustatzeko egundoko ekarpena suposatu zuena. Nik uste dut momentu honetan badagoela talka bat Euskal Herrian eraikitzen ari den memoria eta Estatu Espainolean oraindik segitzen duten errelato edo kontakizunaren borrokaren aldeko edo bakarraren aldeko urratsa. Demokrazia horrek eskubide kolektiboak eta gure lurraldean dauden herrialde ikuskera anitzak errespetatu behar ditu. Gaur egun biktima guztiak, baita ere torturako biktimak eskubide dute egia, justizia eta reparaziorako. Hortxe, 10 urteko ibilbidea amaierara helduta. Ezakit zer nabarmenduko zenuketen azken hamarkada honi buruz, aurrera pausoei dagokionean, edota nahi baduzu nabarmendu ere, oraindik ere ez, mahai gainean, edota gatazkaren konponbideari amaiera behin betiko emateko gertatzen denari buruz. Ezakit nondik heldu nahi diozuen gaiari. Bueno, nik uste dute lehenengo daren izatea argi dagoela, ez? Fase berri batean sartzen ari galera, edo aspaldi egon balko ginakela beste fasenetan, etxeratek eta sarek egin duten moduan orain urdarrian, forok ere bai iragartzen da ez, hamarka bat eta gero hutsune batzuk daudela, bestelako erronka batzuk daudela, eta nola ez ere, aurrera pausu batzuk emon direla. Nik gaur izan pizkate berrartzen bere garaian egindako dekalogoa, uste duten nahiko agerikoa diela, ez? Pausu edo bloke batzuetan, batez ere etari dagokion blokean, eta armagabetzea eta bloke horiek bete direla, aspaldi, baina beste blokeetan pausuak eman dira, baina alde batetik oraindik adibidez presoen blokean, argi dago pausu asko eman behar direla, eta beste bloke batzuetan, giza eskubidearen blokean edo memoriarena, pausua, ez dut esango pausuak eman ez dienek, baina bai nahiko agerikoa dela, dagoela parte bat, konflikto honen parte bat, oztopoak jartzen edo bete nahi ez duela akordio minimo horiek, eta batez ere, biktima guztiei dagokion aitortza eta reparazioa oraindik esan dezakegu kaletik egin behar dela lan hori, eta eman diren pausuak asko etorri direla, torturatuen kasuan, kaletik eta erakundeek ez dute nahi, ez dute hartu bere gain dagoen ardura, eta memoriarekin batzuk daudela egiten gomendion kontrako pausuak. Errelato anitza izan behar dela, daudela errelato asko, ez dela izan behar tresna bat borrokolako, eta batzuk zoritzarrez diri publikalekin kokatu dute errelatoa justo kontrako norabide horretan,
memoriun edo hori Gasteizko ekipamendu hori, eta oraindik ez ikusten dugula batzuk erabiltzen dutela errelatoko hori euren diskurtso bakar hori garatzeko eta hain zuzen ere politika egiteko horrekin. Bai, gehitzear, azken finean foru sozialak egin alduena da gomendio horiek eta ditu eta bete alditu, baina gertatzen dana da betikoa, zelan ikusten dugu Estatu Espainolatik itxiera bat dagoela presoen inguruan berbaiteko, jesartzeko eta aurrepausoak emoteko, ze azken finean jarraitzen ditugu, gure presoak jarraitzen dute salbuespen neurriak eurak eta euren familiak, orduan zer gertatzen da, salbuespen neurri horiek ez badira bertan bera uzten, hori izango lekela lehenengo pausua. Claro, foruak egin aldau, instituzioak bebai usten dotzien erarte, ze azken finean, eta batez ere pausu batzu, eta oso garrantzitsuak izan direnak, Monarren, adibidez, egia eta memoria nigo horatzen dut, hasi zirela Eusko Jaurlaritzatik egongo zituztela alako ez debateak, baina hitzaldiak eskoletan, etaren biktimak berba egingo ebiela eta bar, nik nire kasuan, nire umei begira nik esan nuen, errelatua bakarrik zu hona baldin bada, baina ez baldin badaude Frankok hildako edo iraildako familien hitzak emonda, edo ez badauz galekoak, edo ez badauz, nireak ez dute bakarrik entzungo zuek nahi dozuen bakarrik anitzoiek ez direnak salaraztea edo plazaratzea. Orduan nik uste dut, zuk esan bezala, azken finean, gertatzen dena da, errelatua egiten ari dela, haoz kalean eta familietan eta lagunen kuadrietan eta bar, zelan burutzen den eta zela humanizatu egiten den, konflikto guztia, azken finean, alde batetik unkigarritasunetik, ze azken finean, nonork edo askok ezautzen dugu, kartzelan egonda pertsona bat, edo torturatuta izan dana, edo dakona ondino adizkide edo familiar bat kartzelan, eta badakigu zer dan. Claro, guk ez dugu pairatzen gure azalean, baina badakigu zer gertatzen da. Eurekat, ez da, ze kontatzen dabe, zenolako esfortzu ekonomikoak, psikologikoak egin behar da biezan, baina, alde humanistikoa ez da ikusten eta jarraitzen dute, pentsatzen hemen konfliktoa badago, baina ez dute hartzen, etak egindako aurrera pasu brutala jartzeko mahai gainean eta esateko, gure abia puntua hau izan zen, baina bidea beste erabatean egin behar da, eta ja ordua da egiteko. Biktimei buruz ari gara, lehen eta bigarren mailako biktima hori buruz, estatuko biktimak badaudelako oraindik ere aitortu gabeak, sekretuen ofizialen legea oraindik ere dagoelako indarrean, eta beraz egia jakiteko bide luzea dagoelako oraindik, baina esaten genuena, memoriaren errelato horretan, eta desmemorian ez jausteko ere batez ere belaunaldi berriei begira, zenolako lana egiten ari den gizartea, eta ez dakit, sentsazio berdina badauka zuen Euskal Herrian gertatzen ari dena, norabide batean doala ez, eta Espainian gertatzen ari dena, edo entzuten ari den errelatoa oso besterakoa izaten ari dela. Era bat, nik zute Estatu Espainiaren gabeziren bat dela, erutzen zaite beti salduela heldutasun falta bat, konflikto politikoekin orokorrean, bizi izan du goren dela gutxi, horren dela urte batzuk ere bai, Kataluniako kasuarekin, bi jendarte erabat ezberdinak, batzuk kokatuta parametro batzuetan, eta beste batzuk, niretzako harrigarria ez egota gaitasun bat, heltzeko arazo politiko bati, eta hitz egiteko modu normal batean, eta Euskal Herriko kasuan, erabat larriagoa. Nik uste dute argi ikusten dela, hemen jendarteak jokatu dela paper bat, eta adierazi duela borondate bat aurrera egiteko, uste dute jada daudela ere bai, kalean ere bai, diskurtso batzuk edo jendeak ere onartzen duela, egon den konfliktoa, erpina asko izan dituela, eta hor ardura asko daudela, uste dut ere bai, gomendioekin, eragile politiko batzuk etaren kasuan edo preso eta esaren kolektiboaren kasuan gomendio horiek hartu dituzela
eta horrela egin dut, eta euren ardura eta produzioak eman dituzela, baina beste aldetik, ikusten du estatu bat, eta zoritxarrez ere, Espainiako jendarte sektore bat, oraindik iraganean anklatuta, oraindik gaitasun oso eskasarekin, estabilidad politiko batzuk emateko modu normalean, onartzeko eurek izan duten ere bai ardura politikoa eta guztiok ez dakiguna, bost populi dena, ez bakarrik torturaren kasuak, erabili direla bitarteko publikoak, estatuko bitarteko publikoak, gerra bat egiteko, eta hor, egon dira ardura, zein bat ardura, batzuk izan dira mano ejekutora, baina bestu batzuk izan dira burua edo pentsatu dutenak, eta hori horan izan da, eta uste dut, bentsat Euskal Herrian gaudela pres hori guztia ondo jakiteko, ezagutzeko egia, eta ere bai, bidea jartzeko berriro ere zirrepikatzeko, baina zoritxarrez, Espainian ez daude parametro horietan. Nik ados egiten dozurekin alde batetik, ze nik uste dut, eta hau da nire reflexioa, zuetenak egin zituenean, eta esan zuenean bertan bera usten zuela lehia edo konflikto armatua, bai egon zala hainbat jende, non momentu horretar arte ez zuela ulertzen, hainbat erpin, zuk berba egiten dozun, hainbat erpin horietan, hasi zirela hausnartzen eta aldaketa, esan duke, pentsamendu aldaketa bat egon zan. Ni pentsat, ikusita nola hainbat, beste ideologia politikoan egozala eta gaur egun direla, sareko bosera mailak, edo direla azken finean lehenengo mailan dauzen hainbat pertsona, ez? Baina nik uste dut, eta guztiz ados, nola estatu mailan, Espainiako estatu mailan, ez daukatela konflikto armatuen eta bertan gertatzen direna eta kanpoan gertatzen direna, ikusi dugu adibidez, Sahara bebai alde, zelan momentu batera arte egonda postura bat, gero aldaketa bat. Nik uste dut Espainiako gobernuak askotan edo gehiegietan lan egiten duela eta jokatzen duela edo nirekin edo nire kontra. Hau da, zuk ez badozu jarraitzen nik egindako bidea, arazoak izango ditugu. Zeintzuk dira arazoak eta Euskal Herriak pairatu ditugu, ez bakarrik guda bat egon dela, porque, claro, gertatzen dena da, askotan berbaiten dozula, guda hitza erabiltzen dozula, jendea flipatzen da, eta da, eske hau guda bat izan da. Zuk estatu moduan hartzen dozunean, diru publikoak eta erabiltzen dituzunean, zure esku armatuak, sektore edo zure biztanlerikiko sektore baten kontra joateko, hori zer da? Hori da diktadura, eta gero, marraztu egiten dugu, erailketa, ikusi dugu, badakitu zuk esan bezala nordan senyorekiz, eta guztia, baina hor jarraitzen dute. Orduan, aldaketa demokratikoa esan ez egon, esango dugu jarraitzen dutela, 50 piku urte beranduago pardeletan. Ze ez dute aldatu, azken finean, zirenak dira. Orduan, zelan berton, diktaduran egon zan guda bat Euskararen kontra, Euskal Herriaren kontra jarraitu egin zan eta ez zen egon aldaketarik. Orduan, zelan esango dugu bai eurak dauzela prest berbaiteko eta egunerokotasunean ikusten dugu. Zenola Euskal Herria atakatzen da, zenola euskarafobia, zelan gure kultura, zelan gure ordezkoak, herriak hautatutak. Beti, zapalketaren menpe, beti azken finean, zuek zarie eta beti da errekurrentzia, ez? Hiltzaileak zariela eta jarraitzen dute. Eta horrek, bebai, elikatzen dauze botoak ematen ditu. Porque jarraitzen dugu entzuten hemen los de las. Orduan da como, mesedes eta favores, egingo ditu oina 11 urte. Ja, nahiko da, guazen pizkanaka gauzak aldatuten, baina nik uste dut, bai hemen, gizarte mailan, karo, bizikerak, eta bizipenak ezberdinak izan dira, baina Espainiako hainbat abia puntutan eta edabideen bitartez, entzuten dana, entzuten dana. Orduan, bebai ez dago kritika, maila nagusia, nire ustez. Interesik ez badago ez lanketa hori aurrera emateko eta indarrean dauden diskurtsoak edo
errelato horiek deusestatzeko bidea luzeagoa izango da. Eta, horrela pausoi buruz hitz egiten ari garela, aipatu dugu baita ere preso nagusian eman direla, pauso batzuk, behintzat orain euskal presoen gehiengoa Euskal Herriko espetxetan dagoelako, baina oraindik ere salbuespen espetxe politika indarrean dago, hori ezin ahaztu. Eta honekin batera fase berri bat irudikatzeko urtarrilean egindako manifestazioarekin batera, etxerateke eta sarek aurkeztu zuten ikur berria, bandera berri hori, eta orain atzokoan iragarki berri bat estreinatu dute hori auspotzeko. Labirintoan biraka eduki dituzte euskal presoak. Euskal Herriaren siluetari begira geziak marraztu zirudikatu genuen bidea duela 30 urte. Eta sorterrira itzulera aldarrikatu dugu astez aste, egunez egun. Etxeko lehioetan ezarriz, kale eta plazetako elkarretaratzeetan ateraz, preso bat kaleratu den bakoitzean erakutsiz. Gure aldarrikapenaren ikur izan da banderola. Presoen eskubideen aldeko lanari bide emanez egin genuen. Hau da bere garaian sortutako ikurrura. Hau izango da ikur berria. Hemendik aurrera Euskal Herriko balkoietan egon behar duna. Etxera ekartzeko zabaltzen den garai honetarako ikur berria dugu honako hau. 35 urte ondoren, presoak Euskal Herrian daude Euskal Gizarteari esker. Bada garaia etxera ekartzeko. Etxera bidea gertu, etxerako bidean oztoporik ez. Bidea ez da amaitu ordea. Gezien norabidea jarraituz Euskal Herrira ekarri baditugu, preso erbesteratu eta deportatuen etxerako bidea dugu oraindik egiteko. Eta gogo berrituta ekingo diogu azken txampari. Fase berriak eta ikur berriak ere ikusten ari garen bezala. Bai, nik uste dute simboloak direla tresna bat, ez? Gaienbat komunikazioan mugitzen zaretenak ondo dakizue, azkenean lortzen badu mezu bat sintetizatzea eta jendeak ere bai sortzea empatia bat, ongitorri, baina batez ere ditzako dira bitarteko bat, gero imaginazioarekin erabiltzeko, hor ikusi ditugunez, irudi batzuk guztiontzako direla, ez? Jaialdien eta horrelako ekimenak, eta uste dute simboloak horretarako erabili behar dira, gero sormenarekin, errealitatea alderatzeko, ez da simbolo bat estatik, orduan, niretzako baliogarria baldin bada fase berri honetan gauza berriak egiteko, kaleak azintzeko, eta batez ere, helburu hau da, preso eta ieslariak eta deportatuak etxean egoteko, ongitorri, simbolo berriak. Nik uste dut simbolo horrek oso simbolikoa dela, azken finean, beti gaude aldatzen dan, mundu baten, eta oso askar aldatzen dan. Eta nik uste dut bebai, presoen inguruko mugimendua bebai behar zuela freskotasun bat. Azken finean, ematen du igual, como superficiala danik, baina ez, nik uste dut askok, simbolo bat ikustearekin ordezkatuta ikusten gara geure buruak. Orduan, badakigu zertan datzan, baina bai egia da belaunaldi berriak nola bebai kutsatuta nitza ez den diskurtso horren gaitik, azken finean ematen du ez dutela hartzen bere herrian gertatzen den konflikto nagusietako bat, eta nik uste dut bebai simboloaren berrikuntza honek ekarri aldauela bebai erakarri eta zergaitiak eskatzea, galdetzea, zer gertatu zen bere momentuan holan izateko, baina zergaitik, no? Beti pentsatu behar dugu positiboke azken finean, porque bebai arriskuan gaude urrengo belaunaldiak, konfliktuaren zergaitia eta ezetza egiteari, orduan,
Karo, konfliktua hor egon da urtez jarraitzen da egoten presoen egoera dala eta euren familiena, baina gertatzen dena da, zer gertatuko da 50 urteetan, non, hori, entxineko gauzak dira eta, baina hor simbolo bat, berrikuntza bat egon da, bebai esan nahi du, indarra dagoela, kaleetan indarra erakusten dugula, presoen alde garela pilo bat pertsona eta biztanle ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta Espainiako hainbat puntotan, eta bat egiten dutela, eta ondo dago esatea barkatu, baina ez goa, signora, hemen gaude, gure presoen alde borrokatzen egunero, presente izaten egunero dekogula 400 piku pertsona kartzeletan eta guztiak ez dauzela etxean, eta ekarri nahi ditugula, orduan nik uste dut beharrezkoa zala, eta oso baleogarria izan aldan, simbolikoki hori simbolo bat. Hemendik aurrerako bidean ere egongo gara adizenolako aurrera pausak ematen diren. Gaizatatuko dugu, eta gaurkoan ere indarkeria matxista izan behar dugu izpide, gaurkoan beste kasu baten berri izan dugulako, Espainian gertatu dena, Valladolid denen zuzen, gizonezko batek beren leskanaguna eta alaba erail dituelako, kasu bat besterik ez delako, beste adibide bat, ez egunerokotasunean gertatzen denaren beste adibide bat, eta honen aurrean ez zer egin, genero indarkeriarekin zerekin, indarkeria matxistari nola aurre egin, hori dena ontzen ari dira aspalditik mugimendu feminista, baina orain administrazioek, instituzioek ere ari dira fokoa erasotzailearen jartzen, nolabaiteko neurri berriak ere mahai gaineratzen, eta horietako batzuk dira esaterako pultsera telematikoaren erabilera. Garbine Biurrun izan dugu gaurkoan gurekin, EAeko Auzitegi Nagusiko Gizartaloko presidentea, eta horrela baloratu du neurriaren eraginkortasuna. Erasotzaile baten bikote berriari jakinaraziko zaiola bere bikotea harremana daukan persona hori lehendikan zigortuta dagoela genero indarkeriagatik, nik uste bakarrikan oso muturreko kasuetan egin posible izango litzakela edo onartu beharko litzakeela. Hau da, bakarrikan, bikote berria edo persona berri hori, harreman berria daukan persona hori, benetan arriskuan dagoenean, horrelako arriskurik ez dagoenean, salaketarik ez dagoenean, nik uste dut oso intimitatea, eta intimitatea da eskubide konstituzionala, benetan larriki kaltetua egongo litzateke. Embate neurri mahai gainean, honendik ere proposamenak direnak, ikusi beharrekoak zenolako bide egiten duten, juridikoki ere interpretazio desberdinak izan dezaketelako. Izar, nola ikusten duzuzuk gaia, baina eta berriro ez, gertatzen den zerbait delako, eta badirudielako, badakigulako oso rotuta gizartean dagoen zerbait dela, matxismoa, baina aurre egiteko tresnak eta neurriak ez direlako eraginkorrak izaten ari. Nik uste dut ez direla eraginkorrak zergaitik. Legeak badauz. Gertatzen dena da zenolako aplikazioa eta zenolako interpretazioa ematen jakiezan legei. Hortik abiatuta, noski baiet errotuta dagoela, sustraietan dagoela, jendeak ondino uko egiten dutza, violentzia espezifiko bat emakumeok pairatzen dugula emakumeak izatearren, eta, klaro, beti dau konparaketa, baina zuek hemen, Euskal Herrian edo Espainia mailan, lortu duzu edana, baina eske hau ez datza honetaz. Estrukturalki ematen dan violentzia bat da, ematen dana edozein lekutan munduan zehar, eta gertatzen dana da, etortzen ari diren diskurtso negazionistek ez dutela laguntzen, movimentu feministatik hainbat urtetan egiten ari diren lanak eta lorpenak abia puntuan jarri. Porque ematen du, kontratu bat sinatzen zendula eta zure aita edo zure bikotea eman behar otzuela baimena, oindela 30 edo 40 urtekoa zala, que ha pasado pila denbora. Ez da horrela. Pilo bat, violentzia pairatzen ditugu egunean, kaleetan, laneetan, bikote barne, nik legeari lotuten bagara bakarrik eta Garbinek esaten duen moduan, salatu aldute inkonstituzionala dalako. Baina, ez badozu salatzen, ez dago kondenarik, ez badago kondenarik, zuzaude sartzen intimitatean eta bere oren kontra. Eta pertsona horrek salatu aldotzu. Baina niri bai oso interesgarria eta garrantzitsua
iruditzen zait paradigma aldaketa honek zelan, zergaitik. Nik biktima moduan eroan behar badot pultzera bat, azken finean fokoa jartzen da nire gainean. Nire mugimenduetan, nire bizitza, nire mugimenduak aldatu behar ditut, pertsona hau ez dodalako jakin, ze gero dau biogen pultzera ditzen dana, adibidez GPS-a deko eta zuk aldentze araua baldin badeko zu eta zure erasotzaileak imaginau 40 metrotara baldin badago, honek egiten duena da pitatzea eta ertzaintza deitzea. Karo, baina zuk ez dakizu non dagoen pertsona. Erasotzen dotzuna ez dakizu non dagoen. Egon alda portal batean sartu, egon alda beretzean, egon alda denda baten, bakarrik pitau egiten dau 50 metrotara baino gutxiago dagoelako. Baina zuk jartzen badotzu, epaile batek esaten badotza, zu erasotzaile moduan, zu izango zarela beti zure mugimenduak mugitzen behatutak direnak, aldaketa galanta dago. Porque azken finean zu deko zu sententzia bat, non esaten duen zu pertsona bat bortzatu egin dozula, edo jo egin dozula, edo nolako violentzia eragin egin dozula emakumea izatearren. Aplikatu egiten jatzu genero violentziaren legea, eta horrek esaten dutzu zu erasotzaile bazarela. Orduan fokoa jarri behar da berton. Orduan jakitea non dagoen, nola mugitzen dan, ia mugitzen dan biktima bilatzeko. Azken finean gero esaten dute ez zuen salatu, ezke berak etorri da bere gana gizona bilatzera, igual ez dira beti horrela, baina karo, salto egiten badute aldentze neurria, porque nik izan nuen, kasu bat, bederatzi aldiz, zota egin zuela, eta tipoak esan sartu kartzelan, zelan da posible hau? Azken finean, dagoelako lege bat, egiten direla pilo bat interpretazio lege horren bit gainean, eta bere emaztea bizitza galpenaren, arriskuan egon arren, tipo ez doa kartzelara, baina fokoa zegoen neskan jarrita. Ze neska zeukan bere orkatilan alako tresna bat ertzaintzarekin, eta gero eskoltaren posibilitatea jartzea. Gogoratzen duzuen, jartzen badugu komo ikuspuntua, etako jartzen zen biktima posiblearen gainean, baina bere momentuan ez ekien nor izango zen erasotzailea, baina badakigun ordan sententzia batekin, fulanito de tal kontxo, jarri bere gainean. Ez pertsona, ni emakume moduan gainera aldatu behar dut dana, sentetza bat egon arren. Beste gauza bat da, zelan aplikatu bebai, zelan egin, zelan ertzaina bebai irakatzi, porque, claro, hau bai da ikaskuntza baten eza. Ez dago generoaren violentzia inguruko zera. Ez daude derrigortuta ikasteko. Eta gero dira partzeak. Orduan, gauza bat, pilo aldatu behar dira, hau ez hain errotuta ez egoteko. Indarkeria matxistaren errotzeaz ari garela, egunotan ere ikusi dugu berriro ere bortzatzaileen kulturaren adibide garbi bat, futbol jokalari famatu bat, atxilotua izan delako, kartzelaratua izan delako, bortzatzeagatik emakume bat, eta ikusi dugu nola bere lagunak atera diren bera nolabait zuritzen, ez, Carlos? Bai, nik bat nator Izarrek egin duen azterketarekin. Azkenean lehenengo egual da ondo esartzea zen den marko, zein den egoera, eta ez berak esan du, gaude violentzia estruktural baten aurrean, hau da, sistema berak duen violentzia bat. Eta nik uste dute horren kontra, eta violentzia da, jendartaren erdia dagola beste erdia hiltzen emakumeak izateagatik. Emakumea zarelako, daukazu violentzia hori pairatzaren arriskua edo aukera pilo bat, orduan. Horren kontra, edo egiten du arlo guztietan, egiturazko neurriak hartu, edo egia esan, egongo dien neurri hauek segurazki izango dela partzeoak. Eta nik, esaten dudanean, egiturazko neurriak dira, salbuespen neurriak egon barko dira, eta agian hezkuntzan hartu behar dugu erronkari hasieratik eta kurrikulum barruan sartu, agian ere komunikazio edo komunikabideetan ere bai, neurri batzuk hartu beharko dira
ekiditzeko ez dagoen orain diskurtso hori dena zalantzan jartzea, edo onartzea olako babeskeinuak, edo ez, kokatzea ambito domestikoan etengabe gertatzen diren gauzak eta ez, jendeak esan izatea, bueno, nik zalantzan jartzen dut, ez da, hori moztu behar da, eta arlo juridikoan ere bai, egon behar dira salbuespenak eta igual, ezin dugun alnatu da, erritmoak izan behar direla betiko erritmoak justizioarekin. Egoera oso larria delako. Orduan, edo hartzen gara hortaz eta azten gara pausu sakonak emoten arlo guztietan, baina, karo, baldin bagaude adoz, egoera larria dela, arazoa dela estrukturala, eta aukera bakarra hori ezabatzeko dela sakoneko neurriak hartzea. Eta, bueno, jokalari hauen egoera, hori delako norbait ezaguna, baina hori gizonak bizitzen dugu behintzat egunero. Osa, egunero gure konbertsazioetan dago edo deslegitimatzea, edo babes baten kubiertoa, edo esen kubiertoa, edo beti kolokan jartzea emakumearen hitza, osa, hori da etengabe bizitzen duguna. Eta hori, bueno, bakarrik batzuk ateratzen da, zeo publikoa denean, baina nik behitzan nire bizitzan, bueno, etengabe bizitzen dut hori, kolokan jartzea, ez sinistea, osa, ez da zer berria. Gertatzen dena eta fokoa jartzen horrek egin duen bortzaketan, beti bilatzen da biktima perfekta dana. Osea, jendea hasi da sinisten neska egin diolako uko indemnizazio bati. Osea, ni bortzatuta naz, ni adibidez paile batek esaten dago, ez dakitzen bat diru eman behar doztiela, eta nik pairatutako mina gainera, egin behar dudana da, uko egin horri, porque, claro, eske orduan ez naz biktima, orduan ez dut pairatu, orduan ez dut, eta kolokan jartzen da, nik esaten dudana. Beti. Osea, emakumeak jartzen duguna, esaten duguna eta jartzen duguna mai gainean, beti jartzen da kolokan. Zer gertatzen da honekin? Zuk esan bezala, estrukturala denez, sakoneko neurriak behar dira. Alde batetik, edabideek adibidez ez dute laguntzen. Gehienek egiten dute show bat biktimaren inguruan, eta, klaro, noski, gainera pertsona esaguna danean, hau da, foko mediatikoa, pilo bat, kobertura nazionala, ni flipatzen dut honekin. Baina, zer gertatzen da, dekalogo, bere momentuan, adibidez pikarak, magazinek, atara zeuan alako dekalogo bat zelan, tratamendua emoteko violentzia genero kasuetan, baina nik uste dut, legea aldatu den moduan adibidez, sartzeko nola bikote barnez egozan emakumeak izateko, violentzia pairatzen badute, bai, izan daitela aitortutak biktima genero violentzia moduan, sartu behar da adibidez, edabideko zera kontuak eta zigortzea adibidez, pertsona baten, emakume baten izena ateratzen danean, porque gizon batek hiltzen danean ez da ataratzen bere aurpegia, baina emakume batek adibidez baten egiten badau gizon baten kontra, bere aurpegia edonon, hila parricida da ez dakizer, eta orduan, sesgo hori ematen da egunero. Gero, zer gertatzen da, emakume batek hiltzen danean gizon bat, hau da, hil egingo bagendu guztiak egunero, baina inori ez jako importa, urtean zehar, pasaren urtean amaitu genduen, largoita mar, baino gehiago eraildak. Porque, claro, hil egiten gara, gu bakarrik erortzen gara klabau egiten ditugu dana, gu gara, hil ostean gu gara beti errudunak. Hezkuntzaren aldetik, zer gertatzen da? Ez dela hezkuntza integrala. Gertatzen dena da, zuk eskolan egin nahi dozunez, eta legea ez dagoenez blindatuta, zuk egin nahi dozu, martxoaren 8an bakarrik gauza bat, edo azaroako 25ean, eta danak doaz, ze ondo, egingo ditugu txaloak eta ze honakaren. Baina eski hau, egunerokotasunean lan egin behar da, zer da. Zer gertatzen da, nola kurrikulumak ez dago honek hartzen, ni adibidez irakasle moduan egin alditu gauza,
Baina gero gertatzen da, datortidala ama bat edo aita bat, non esaten du eta diskurtzio negazionista bat dako, eta deko garazo bat. Porque niri adibidez, irakasle moduan kurrikulunak babesten banau, etor daitela el papa, berdin zait, porque etorriko da, eta esango dut, barkatu, hau da kurrikulunean lan egin behar duguna. Eta zuk esan aldozu, ez baiatzu guztetan, baioan zaitez, ez dakit, Ginebrara zure umearekin hezkuntza pribatu bat emoten. Baina hemen Euskal Herrian eskola publikoan, behintzat, hau da kurrikuluna, eta honek lan egiten dago egunerokotasunean estrukturalak diren violentzia horiek. Orduan, klaro, zu gainera esaten duzunarekin, da, deitzen dana kobertura maskulina, eurak, egiten dabe un corporativismo en el que, niri botaka egiteko gogoak etortzen zaitkit, askotan bilatzen dituzu tabernak, adibidez gozaltzeko, non dakizun, lekua izango dela, alik eta seguruenak emakume izan da, porque alako gauzak jarrita, Antena 3, Telecincon, que gainera, gero beste debate bat da, niri, gozaltzeko gogoak kentzen zaizkin niri, orduan, eta jendeak, eta gainera gizonak defendatu egiten dabe. Baina gainera emakume batek defendatzen dabanean, emakume horrek egon aldala gezurretan, non ez dakite zenolako prozesua pasau behar dan, porque emakume baten salaketa, heltzen daneraino paitegira, pilo bat agente sozialetatik eta eragile sozialetatik pasatu egin behar da. Hospitala baldin badago bortzaketa edo ertzaina, gero bere abokatua, gero, zelan da posible esatea, holan, igual berak bilatu dau, igual berak eskatu zeuan, berak igual provokatu dau, barkatu. 5 pertsona zuk egun, kontau behar dozunean bortzaketa bat, zabaldu apurtu behar zara 5 aldiz. Nork nahi du horrek? Nork nahi du hori? Inork. Baina gero kolokan jartzen da, guk emakumeok esaten dugunara, egunero. Eta ja ez da, nekagarria da, impotentzia brutala sentitzea, porque gainera, ikusten dozu nola emakume bat agertzen jatzu holan aurpegia apurtute, eta ala ere kolokan jartzen da, esaten dagoana. Nik lan egiten dut horretan, eta benetan, ez dau laguntzarik, ez dau babesik, beharrezkoa dan, hainbeste babes, eta emakumeak askok ez dute salatzen dakituelako, kolokan jarriko dala bere testigutza. Zer gehiago esan honi buruz, lan aldia daukagula. Egunerokotasunetik hasten dela lana, pertsonalki hasten dela lana, eta kontuz esaten denarekin eta esaten ez denarekin ere. Hemen utziko dugu indarkeria matxistari buruzkoak, beste gai bat ere jorratu behar dugulako gaur hori da errefuxiatuena, hain zuzen ere Madriletik etorri den proposamen proposamen horren gainean sortu den ikamika behar dugulako, bakizue Gasteizen Arana klinika izan dakoan errefuxiatu zentro bat eratu nahi duela Madrilek, eta honek ikamik handia sortu duela batez ere alderdi politikoen artean, ikusiko dugu eta gero komentatuko dugu zer gertatzen ari den. 10 urte zitzita egonda Arana klinika, baina azken egunotan atera den albistearen arabera, 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Proiektuak zenbait erreakzio sortu ditu, gehienak zentroaren aurka. Gasteizko udalak, Arabako Foru Aldundiak eta oposizioko taldeek gogor kritikatu dute proiektua. Oposizioko taldeek ez dute begi onez ikusi proiektua, ezta EAJ eta PSE alderdien jarrera ere. Are gehiago, PSE proiektuaren sustatzailea denean, eta EAJak onartu duenean hilabeteak zeramatzatela gobernuaren asmoaren berri izan da. Makrozentro hauek ez dute balio, ez diote mesederik egiten behar bezalako hartatzeari errefuxiatuei eta laguntza eske datozen pertsonei. EAJak berriz proiektua birbideratzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Baina 1000 plaza horrek etxe bizitzetan eta errekurtso txikietan dagoz. Eta keio behar diez, horretan danok gauza adoz. Ez gauzen adoz da ereduagaz. Eta inoiz ez era formalean, ez era informalean ez dugu jaso
informazioa esaten asmoa zala 350 plaza planteatzea errekurtso baten. Gauza, korrela eneko Anduezak PSN idazkari nagusiak salatu duenez, lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta kritikatu ditu egin dituzten adierazpenak. Hablaba de retización, incluso del riesgo que hay de provocar conflicto social con esta cuestión. Díganme ustedes si eso no es hacer un discurso xenófobo o un discurso, como ella misma diría, un discurso peligroso. Bere aldetik, Amapola Blasco nazioarteko babeserako harrera sistemako Espainiako gobernuko zuzendariak Radio Euskadin iragarri duenez, egitasmoa behin betikoa da eta ez dute atzera egingo. Hortxe, azken egunotan gertatutakoaren laburpena, entzun ditugu batez ere ordezkari politikoen hitzak, izan ere, badakigu, maiatzean izango direla hauteskundeak eta gai hau ere kutsu elektoralista argia duelako. Niri etorri zaidan lehenengoa izan da zein errefusiatuak. Osa, zein errefusiatuak jasoko dituzte. Porque batek esan dau, hasi direla pentsatzen, delinkuentzia foko izan aldala, edo tal, ez dela rasismoa. Rasismoa eurena. Hartzen dutenean, eta hartu behar dira, azken finean, zuk posizioa hartzen dozunean, eta mai gainean jartzen dozula, arrasismo estrukturala dela, eta instituzionala, non, guda batetik datozen hainbat ukrainiano hartzen dituztela, holan, hilabete baten, paperak ematen ez dakizet, no, eske arrasista zara, ez barkatu. Osea, goaz jartzen gauzak oso argi mai gainean. Eta aurretik egiten genduan moduan, Ciudadanos de Primera eta bigarren mailakoak, Estatu Espainolak egin dau berdina, Ukrainiako gudatik etorriketakoak eta Afrikatik datozenak. Orduan, errefusiatuak bai, baina edo nongoak. Bai Europakoak, bai Latinoamerikakoak, bai Afrikakoak. Pertsona batek utzi behar dagoenean bere lekua, bere familia, bere bizimodua aurrera joateko, ataratzeko eta saiatzeko etorkizun berri bat izaten, estatuek bermatu behar dute. Pertsona horrek behintzat, lehenengo urteetan izatea bere duintasun aferak ondo ezarritak. Baina gertatzen dena da, banaketa bat dagoela, bai zurien artean, bai zuriak ez diren artean. Orduan zeri buruz daude berbaiten, nik ez dut ulertzen, niri gustatuko litzaiake, oso handia gelditzen jake errefusiatu hitza eurena ahotzetan. Ez dute ezagutzen zer gertatzen da kaleetan, ez dute ezagutzen zenolako arazo sozioekonomikoak dituzten pertsona hauek eta pentsatzen duten halako etxe bat zabaltzarekin bai 300 pertsona, nondik etorrita, zenolako arazoekin, nondik dauz alde egiten, zenolako etorkizuna bilatzen. Ez dakite ezer, baina horrek, zuk esan bezala, ekarriko da, ez dakit norentzat, porque bebai gero, bueltan nerdi emanten dozu, eta EAJak irabazten du hauteskundeak, baina EAJko pilo bat jende, oso argi, asaltzen den, arrasista moduan, orduan ez dut, horregatik galdetzen dut, zenolako errefusiatuak. Eta kontuan ez izan da, proiektu aurrera eramatea, kontuan ez izan da, errefusiatuekin egunero lan egiten duten erakundeek diotena, eta zenolako behar izanak dauden, zenolako ereduaren aldeko apostua egin beharko litzatekeen, ez, Carlos? Bai, ez nire nago harrituta, alde batetik, justo izarrekoaren esan duenarekin, ez? Osa, ia da EAJak eta EAJko ordezkari batzutan argi eta garbi esan dute, ez? Zein den bere posizioa, adibidez 2014an Sestauko alkateak esan zuen, argi eta garbi, zetorren pertsonak elan egitera ona, ziren mierda, holan esan da, eta berak egingo zena zen, dilde hori ezabatu orduan. Bentsat, alderdi jeltzaren parte bat, argi eta garbi dauka jarrera xenofobo bat, hori ezin dugu eskutatu. Beste alde batetik, dutzen zait pizkata raroa, urtaranek ez jakitea, batzuk esan zuten, eski ustaietik bazekiten zen proposamena. Dutzen zait ekologikoa zela, alkateak bentsat edo Gasteizko gobernuak jakitea, irutzen zait, ukatzen dute hori, pizkat ere arraroa. Gero zuk esan duzuna, eski gu daukagu beste eredu bat. Zein den gure eredua
errefuxiaturekiko. Nik ez dut ezagutzen. Eta eredu hori baldin badago, suposatzen dut, PS eta EAJak konpartituko dutela eredua, ze daude gobernuan elkarrekin. Hori ditzen zait, pizka bat, hartzea arazo larri bat berriro, esan duguna. Niretzako gainera, azalketa sakona eskatzen duela, eta ikustea jatorrian dauden arazoak, zentzu dira refuxiatu horiek, batzuk izango dira refuxiatu sozioekonomikoak, beste batzuk politikoak direla, gatazka asko daude munduan eta ez bakarrik Ukrainian, hori hartzea eta ulertzea zentzu izan behar diren neurriak, gero, zuk esan duzuna, lehenengo eta hitz egitea mundu horretan dauden erakundekin, langileekin, eta osatu zein den euskal estrategia, euskal eredua, eta erantzun bat eman. Hori, diretzen zait, oso larria dela jokatzea lako pertsonen bizitzekin, pertsonak dira, eta erabiltzean nire ustez elektoralkire bai, borroka moduan orain PS eta EAJaren artean, daudenean elkarrekin gobernatzen, eta benetan, atzean nire ustez dagoena ez daukatela inongo estrategiarik, ez daukatela inongo eredurik, eta beraien txat, miseria hau, arazo hau, dela beste elementu bat, bateratzeko minutu batzuk borrokatzen den artean. Eta atzean geratzen dela pertsonen bizitzan, ez egotea inongo, bitartekoak ez egotea ondo bideatuta, eta berriro ere, ez egotea diru publiko hori ondo inbertitzeko eta ondo lebiltzeko hoja de ruta bat edo bide horri bat, benetan, ez badaen origen, bentsat ona llegatzen direnean pertsona horiek alik eta oberen edo bizitzeko edo egoteko. Ez que, bat esandakoarekin eta gainera nik egituko nioke kompetentzian kontue. Porque, claro, nork kudeatzen dituen refuxiatuek gutxi, egon geuke alde batetik zehar dela eta beste aldetik gurutze gorriak. Niri, nik uste dut eurak botatzen ari dela como un nordago, botatzea hau bebai gu kudeatuko dugu, porque eurak nahi ez dutena da, kaletik sortzen diren, ez dira programak, bolondrezak diren mugimenduak, autogestionatutak direnak, ez dute nahi irautea. Eta saiatzen dute, alde batetik, ja ez dugu esango laguntzik ez duten ez ematen, ze ez dute eskatuten, baina bai poliziaren bitartez. Ze Irunen adibidez dago Irungo harrera zarea, eta oso ondo dakite, ze Frantziako estatuarekin egin dute pilo bat bilera esateko hemen oztopo bat jarri behar dozuela, eta esegen fronterak ez egon arren, hor badaukagu berriro Irunen barrera bat. Eta estatu mailan eskatu da. Eta Eusko Jaurlaritzak enteratuta dago. Ze azken finean zuk ezin dozu mugidu, kompetentziak dituen herrialde baten bere gobernuan jakin ezarren. Orduan baldin badakite. Ze ertzaina dago beste aldean. Orduan zertara daude jolasten. Segura dabe honen atzekalde, alako makroproiektu bat egiten, eura kudeatzeko, inolako jendearen ezaguna, porque ez dakite ezer errefuxiatuen inguruan, ez dakite ezer, eta dana mugitzen dira, estereotipoaren alde inguruan, mugitzen da, xenofobia eta rasismoaren parametro batzuetatik, eta ez dakite, baina gero dator adibidez korrika moduan, jartzen dabe anistasun kilometroaren banderola, eta doa zara, eta deitzen dute elkarte pilo bat, egiteko zelan oso onak gara atzerritarrekin, mira, behitu, jeitzi kaleetara, ikusi zer dagoen, batez ere guk ezagutzen duguna Bilbon zer dagoen, zenbat jende atzerritarra loiten dau kaleetan, zen olako orain hori zabalduko da aste bi neguko dispositiboa, eta hori da, tantak emotea. Garbituko dugu hemendik, gero hemendik, eta ikusiko dugu, baina jarraituko dugu estrukturalak diren arazoak jartzen. Eta sortzen direnean polizia. Eta hori da bere eredua, ez daukate besterik. Baina, eskotan,
fokua jartzen dutelako Madrilen, agintariek, ez bertan dauzkate eskumenak, baina egunerokotasunean ere gauza asko egin daitezke ez, gizarteak erakutsi duen bezala, eta txikitik hasita, udaletxetik hasita, ekipamenduak eta laguntza hori eskaini daitekelako oso erraz, borondatea izan ez gero, ez da, Carlos? Ez dago borondatea, dago fokoa, justo orain, Bilbon azken astean egon da eztabaida bat ere bai horrekin, uste dute datuak direla 280 pertsonek lo egiten dutela kalean egunero, eta uste dut direla datu batzuk udalak ere onartzen dituenak eta Caritasek emandakoak, pentsa dezagun 8 honekin egotea kalean lo egiten, hor kasuistika gainera oso anitza da, dinotorde dauden pertsonak, hori niretzako Bilbon moduko hiri batean arazo larri bat da, hori konpondu behar da, baina pasen azteko gobernuaren iragarpena izan zen, alberge bat irekiko dela peregrinoentzat. Bueno, ongetorri turismo, non jartzen dugu fokoa, zen da gure eredua, zen da gure estrategia, porque nik zabgita garbi gure estrategia dela, ez dagoela estrategiarik. Eta orduan, olakoak eltzen dienean, berdin, porque ez dago sintonia, udalerriko errekurtsoak, erkidegoko errekurtsoak, estatuko errekurtsoak, sintonia batean jartzeko. Eta arazoak, segurazki hitz egiten badugu ongitorri refuxiatuekin, argi eta garbi esango dute behitu. Hau eta hau da egin behar duguna, bitartekoak hemen, fokoa jarri hemen, ez utzi jendea irunen kalean logiten dagolako muga hau, hirigunetan piratzen direnean pertsonak, Bilbon moduan dispositiboa jarri behar dira, Gasteizen, nik ez dakit beharrezkoa den olako ekipamendu bat Gasteizen, nik ez dakit, ez nagolako hor, baina segurazki erreza dela galdetzea eta jakitea zen da behar dena, eta zenbat plaza behar dira, eta nun behar dira, eta zein den estrategia, baina nik uste ez dagoela borondaterik, dagoela arazo bat hor, haientzat dela, pertsonen bizitza dira, bigarren gauza eta erabiltzen dute, hori, orain ateratzeko hemen burrukatzen euren artean. Zuk esan dakoarekin, Bilboko kalean bizi diren kopurua bikoiztu egiten dau Gasteizkoa. Orduan, zer hartuko dabe guztiak eta erongo dabe ongi etorria, hola egiten badabe, baina 2024. Osa, momentu horretarako igual ikusten dugu urtean zehar eta zoritzarrez 2 edo 3 pertsona hil egin direla hotz dela eta. Baina inori ez jako importa, hori da udaleko eredu marabillosoa. Eta nik uste ere, amaitzeko ere bai honekin, batzuk erabiltzen dute komodin batzuk ez, lehen esaten genuen batzuk, etako komodina, batzuk daukataren konpenditzaren komodina. Tegatzen dena arazo bat, ez eskau da izan barko zen gure kompetentzia. Eskatu, garatu, egin plantamendu bat. Baina ez, arazoa dagoenean orain ja kompetentziaren eta ni ados naiz, alik eta gertuen kudeatu, segurazki hobeto egingo dugula, baina ez, arazoa gertzen denean orain ja kompetentziaren kartamen. Baina, bintzat, gai honekin mahai gainean azaleratzen diren benetako eredu horiek eta zer egin beharko litzatekeen hemendik aurrera ere. Hemen utziko dugu gorko solasaldia, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik Izar Castillo eta Carlos Renedo, eta ordubietatik aurrera eguneko lerroburu nagusiak. Gero arte.